Segalanak utzitako belarusaia, Gurdizarren ahotsak entzuten dira, eta hiltzen da izan zena noiz bai etxe. Alpinista igo da gasen brumbira, puntan izarra gertu ikusten dira, soilik jakiteko ea zer dagoen mendiaren beste aldean. Argazki pixelatuak atzo dirudi, pintada borroka herria bizirik, inork ezin du ezabatu arrats laranja bat zainetatik. Ama jaiki da goizean lanera, fabriketako kebeltza tanekea ahaztu dugu nola egiten den zutik eutxi inor zapaldu gabe.